Aupa, kaixo, Alex Show naiz, ALX Show, eta gaur Cities Skylineko gameplay bat daukat zuentzako. Gure iria nola hasiera pixka komplikatua da jokalari berrientzako. Gaur hori ikusiko dugu, nola zeintzuki da lehenengo pausuak, eta bueno, bertara goaz. Bueno, hau da ikusten duguna gure programa Cities Skyline abian jartzen dugunean. Bertan partida berri bat sakatuko dugu eta orain gure mapa aukeratu beharko dugu. Kasu honetan Bosque Negro aukeratuko dugu eta gure hiriaren izena aukeratu dezakegu. Egin behar dugun lehen gauza da jokua gelditzea. Hemen klikatu edo espazio barra sakatu. Jokuaren laguntzak ez dira honenak, baino importanteak dira, baino tutorial honetan edo bideo honetan itxi egingo ditut. Kamera egokitzeko gure mousearen gurpila eta gurpilaren klika erabiliko ditugu. Laukiaren barruan dagoen eremua gure hiriaren eremua da. Hiriak beti karretera sarrerak eta irteerak dituzte. Hasteko errepidearen atal txiki hau eraikitzen dugu. Okei, hurrengo urratsa. Gure uriturriaren korrontean kontuan hartuta, gure ponpatze estazioa eta gure desagueak eraikiko ditugu. Horietako bakoitzaren ondoan, haize turbina bat eraikiko dugu. Orain, gure hiriaren errepideak eta kaleak eraikiko ditugu. Importantea da sarrera on bat eraikitzea. Bestela, gure hiriaren trafiko guztia hasieratik gaizki joango da. Nik eraikitzen ari naizen adibidea oso da hasteko. Ez duzu izango inolako arazorik jokoa asko aurreratu arte. Eta gero jakingo eta erabakiko duzu nola kudeatu nahi duzun situazio hori. Orain kaleak eraikiko ditugu. Hau da nire kaleen patroia, bale? Nik biribilgune bat jartzen dut eta ezkerrean industrialdea. Behean zona edo eremu komertziala eta eskumaldean familiendako eremua edo eremu residentziala, bale? Hauek dira nire kaleak, eta orain saneamendu sistema bat beharko dugu. Saneamendu sistemaren tuboak lurperatuta daude. Orduan ez ditugu izango arazorik eraikinekin. Tubo bakoitza urdinan ikusten duzuen zonari zerbitzua ematen du. Orduan, ideia da gure kale osoak eta gure hiri osoak zona urdinaren barruan izatea. Saneamendu sistema sortu eta gero, egin behar duguna da sistema elektrikoa eraiki. Gure sistema elektrikoa eraikitzeko, egingo duguna da haize turbinak konektatu torre elektrikoen bidez. Torre elektrikoak lurraren gainean eraikitzen dira. Orduan, eraikitzeko espazioa beharko dute. Hau kontutan hartuta, erraza da hiria ondo egitea. Baino normala da ere, akats batzuk egotea edo gero beste batzuk eraistea eta beste nonbaiten berreraikitzeko beharra izatea. Orain gure hiriaren eremuak finkatuko ditugu, bale? Behian daukagu 3 barra gure hiriaren eremuen eskariarekin. Lehenengo gure egoitza eremuaren eskaria ditugu eta hori da lehen gauza egin behar duguna. Bestela ezingo dugu herritarrak ona erakartzeko aukera. Eremu berdea egoitza eremua da, eremu horia industrialdea eta eremu urdina eremu komertziala. Nik azaldu duen moduan, ezkerraldean industria ipiniko dut, behean ipiniko dut edo erdian zona komertziala eta eskumaldean egoitza eremua.
Eremu bakoitza bere beharrak ditu. Batzuk berdinak eta beste batzuk ezberdinak. Oso importantea da industrialdea eta egoitza eremua ez egotea bata bestearen ondoan. Eta oso importantea da gure eremu komertzialan trafikoa egotea. Eremu bakoitzaren eraikinetan azalduko dira gure notifikazioak edo. Kasu honetan, ikusi dugu ura ez daukatela. Gure saneamendu sistema eraikita dago eta konektatuta dago gure desagüeara. Baino ez dago gure ponpatze estazioari konektatuta. Orduan, orain eraikiko dugu. Eta ikusten dugunez, arazoaren notifikazioa desagertzen da. Honekin badakizute hiriaren gestioaren oinarriak. Orain, hasieran dugun eremuen eskaera orekatu behar dugu. B partean daukagu 3 barra bakoitza kolore batekin eta horiek gure eremuen eskaera esaten digute. Hasieran 3 eremuen eskaera oso handia da, bapatean kale asko eraiki ditugulako. Cities Skyline lorpen sistema bat dauka eta gure hiria hasten doanean puntu konkretu batzuetan, bai ekonomikoak, bai herritarrenak, badago premio bat guretzako. Generalean, premio hauek dirua, lege berriak eta eraikin berriak desblokeatzen ditu. Jokoak gauza asko dauka, hau simulador oso potentea da. Orain baditugu zergak, maileguak, baina partida aurrera joanez gero, gauza berriak tanta sartzen ditu. Oso importanteak dira eta denbora guztian kontuan izan behar dira ekonomia, politika, herritarren hazkundea eta beraien zoriontasuna. Eta hau da nire partida, bertan desblokeatu ditudan zerbitzu eta eraikin guztiak eraiki ditut. Eta hori herritar zoriontsuekin eta ekonomikoki balantze positiboarekin, diru sarrerak eta gastuak kontutan hartuta. Hori ere, eraikin berriak gastuak dituzte eta gastu horiek kontutan hartu ditut. Eta hau izan da guztia, gure hiriko 3 zonak lan egiten dute, oinarrizko zerbitzuak ditugu eta gure finantzak zenbaki berdeetan daude. Hiriaren hazkundea ona da, eta puntu honetatik aurrera zureak dira erabakiak. Hiri industrial bat sortuko duzu, azkenean dena sutan bukatuko du, edo hiri osoaren hazkundea orekatuko duzu eta alkate honena izango zara. Komentarioetan konta idazu. Eskerrik asko, espero dut bideoa zure gustokoa izatea eta gaurkoz, ni banoa, agur!